Kaixo, bikote, arratsaldeon, bai legazpin harrapatu nauzue, baino ez da arrazoi ez da ez nagoela kontentu, ez beste zer, egia da, ilapaindegi batera etorri naiz, Juan Cruz ilapaindegira, eta hemendikan muxo handi bat, Miramongo gure makilatzaile, ilapaintzaile eta guztiei, ze benetan, egunero dotore jartzearen erantzuleak bereiek dira, beraz, hemendik muxu bat, baina ez, esan bezala, beste arrazoi bategatik etorri gara ona, ze Juan Cruz ilapaindegia, bai, gizonezkoentzako ilapaindegi bat da, baina baita arte galeria bat ere, eta ez badiazu esinisten, barrura sartuko gara eta frogatuko dizuet. Zergatik, oraintxe bertan ikusgai dagoelako bertan, hemen ikusten dituzue pare bat argazki, argazki erakusketa bat Mariak guapa egon nahi du izenekoa, hemen ikusten duzue lagin txiki bat, 10 argazkiz osatuta dago, eta hemen, ilapaindegian zehar sakabanatuta daude, beraz, guazen ikustera, eta bertako, erantzule handienetako batekin gaude hemen, Juan Cruz, pelu, ez da? Pelu, de pelukero, Lagunentzat, bai. Lagunentzat pelu, Juan Cruz, kontatu guztuz, ez da ohikoena, ez da? Ilapaindegi batean, argazki galeria bat, edo argazki erakusketa bat topatzea. Bueno, ez zoizkoa, ez pelukeri bada, pelukeri bada, ez da beste gauz bat, baina, aspaldin, erakusketak antolatzen ditugu, momentu hortan argazkia dira, baina, margolanak eta ere aurkezten dira. Igual gehien bat argazkiak, baina denetarik. Esate guzu, aspaldi, zehatzagoak izateko 15 urte ja, hemen erakusketak antolatzen dituzula, konta guzu lehenengo ura, 2009an izan zen, eta lagun bati esker, okerez bagaude, ez da? Bai, orain dela, 15 urte, 2009an, Gorka Salmeron, Murgiondo, nire laguna, argazkilaria, eta estudioko argazki batzukin zituan modelo batzukin, maniki batzukin, nire maniki batzukin, eta argazkiakin, eta hemen erakutsi zituan lehenengo aldiz. Eta hortik, ez da, hain harrera ona izan zuen erakusketa horrek, jarraitu zenuela erakusketa gehiago antolatzen, eta gaur arte, ia 100 erakusketa, ordutik ona. Bai, gutxi gora bera, hori. 15 urtetan, 6 urtero, hori. Gutxi gora bera, 80 gutxienez. Hori da, konta eguzu? Beti artista ezberdinak. Bale, 100 erakusketa horietan ez da errepikatu, artistarik edo baten... Bai, 2 edo 3 errepikitu dute, baina 2 edo 3 bakarrik. Beste guztiak ezberdinak. Bale, eta zentra gaitezen, oraingo erakusketa honetan, Maria guapa egon nahi du, 2 argazkilari artista, ez da? Ezagutzen, diskutatzen dira hemen atzean, Mila eta Maria? Bai, Mila eta Maria Jesus. Maria Jesus, bai. Logroñokoak. Baita ere esan, Gorka bakarrik ez daukeu laguna, beste lagunak ere, eta argazki erakusketa hau ekarri digu Jesus Mari Sarasua, Elgoibarreko, Ongarriko, bazkide edo partaidea, eta ura ere argazkilari munduan erakusketa asko antolatzen ditu, eta hau adibidez bea ekarri digu. Berak ekarri dizu, eta aipatu diguzu urtean, 6 erakusketa egiten dituzue, bakoitza 2 hilabeteko epearekin. Kasu honetan, adibidez, orain momentu honetan ikusgai dagoena, ekaina bukaera arte dago, eta beste bat hasiko da, ezta? Bai, gero, koinziditzez, urrengo ere argazkiak izango dira, Zumarrako argazkilari batenak, ja hilda dagoela, gaztea hiltzana, eta musika arlokoak txuribeltzean, izango dira, segurazki argazkiak, Juan Sanmendeko 80 hamarkadetan indakoak. Jazzeko festivalean eta horrelakoetan. Beraz, jendeak, oraindik badu Maria guapa egon nahi du erakusketa ikusteko aukera, urrengoa ere uztailetik aurrera, eta Juan Cruz, nik baita ere balorean jarri nahiko nuke, ilapaindegi hau, ze honek ere, kasi izan liteke erakusketako ilapaindegi bat, ez da? Ze zure aitak duela 40 piko urte abiatu zuen, eta zu jarraipen eman zenion. Hori 41 urte darama irikita ilapaindegi hau, eta handikan nik segitzen du, nire aita pelukeroa zan, nire aita alizitaiek etorri zan, bere aita ere pelukeroa zan, barberoa zan, bere herrin, eta ni segitzen dut dinastia. Jarraitzen duzu dinastia, eta urte askotarako espero dugu, ezta? Orain, tarte txiki bat atera duzu? Bai, baino 10 edo 15 baino gehiago ez, Jubilazioa arte, beraz, agur bat, gonbita bat luzatuko diegu, ezta? Etxean daudenai, Maialen Xabier zuek ere, ikusi nahiko bazen erakusketa hau hemen duzu ikusgai, Juan Cruz
ilapaindegian hemen Legazpin, eta nahi duen guztia, etor dadila, ezta? Zuk ateak zabalik dituzu. Bai, atea zabalik daude denentzat. Badakizue, entzun dituzue, Juan Cruzen hitzak, eta hemendik agurtzen gara, gu biztaizu bat ematen geldituko gara, hemen gelditzen diren argazki hauei. Gero arte, Maialen Xabier, atxaldena pasa.